Kaixo, Gudorleta eta Ugaitzga eta gaur Barnetikeko laugarren saioan gaude. Eta laugarren atarau komentatu egingo dugu. A ber, ze pasa. A ber. Emar badakin nortzean. Ahí ba. Ole. Karo. Ibanekin zintzen, Aurreko atalen. Zerta etorri zea? Zer nahi duzu? Galdera ona. Bai. Buah. Zesan? Egia jakin egia esate jo. Nor daki egia. Hori da. Zein da egia. Hirugarren atalean, bere etxea txintxo juten naiz ematea, galdarren portareti izenateako, Aimar. Espezialista, mate, espezialista. Lista, distripu bat, osea, beak asmo honez... Nahigabeko bat, bai. Nahigabeko bat, eta deskubritu egia, pelori deitu eta jazta desemaskaratuta. Gauza da... Hor ja konturatu ginen, leharko guztia. Hori da, leharko guztik. Galderna nahi zela. Zein zan eta zen nahi du. Eta batez ere, asmo onak ditu edo ze asmo ditu. Ze berez mutia ez da txarra. Ikusi dunagatik bintzak, ez da mutil txarra. Ez da txarra, eskubide dauka, egia da, bera nahi hilda saldu da, eta beha berete hori dauzka. Bira, jana. Ei, oiatekiko jartxa hemen dagota. Bira, bi mutilak hemen. Ze komentariok dituen galderek. Bai, eske. Oso gustoko. Buah. Eztabaidatu egin genuen, eta azkenean... Gaiztoa, tio. Ezin izan duen gehiago. Mundu guztiak ikusi zunta. Beira, eske, beira. Toma, beharra. Merezita, Hombre, merezita. Ez da jo behar, baina merezita zekan. A ber. Aimar, zure anaia nahi duzun bezala gogoratzeko eskubide osoa daukazu. Baina ez jarraitu bila. Eske, nante... Esaten dute puta idatzi zuela zure kotxean. Idatzi zuen bai. Ez dago frogatuta, baina... De mono guztia daki, zeiek idatzi zuen. Bestiak, kasuen beharren, aste zaio xirikatzen. Esaten dute puta idatzi zuela zure kotxen xirikatzen ja, provokatzen. Zainei esan nien bideoak irauntzen denbora guztian jon ondoan izan nuela. Ua. Eta gezurra da. Eta gezurra? Eta ez dakia. Ez. Irtan egin zen momentu batean. Buah. Eski... Nora joateko. Komunera. Beste gezur bat. Claro, eski zergatik esan barote gezurra. Zergatik etzin esan ertzainei. Urduri jarri zen. Galderrekin izan zituen saltza guztien ondoren susmagarritzat hartuko zuten beldurtzen. Normal. Gero ez da gezur gehiago esan. Baina gero ez da gezurra handia bola hunditzen da. Zege eskutatzen danak. Bai, ez dakit nik uste, denboraldi hau dela, sekretuen denboraldi. Bai. Pertsonaia guztia daukegula zerbait eskutatzeko. Eskutatzeko. Eta gaina ez deula esan nahi zen, horrek arriskuan jartzen gaitu. Eta susmagarri bilakatu poliziaren aurrean, horregatik izaten du gezurra. Osea, deno dauzkagu arrazoiak, eskutatzeko zerbait. Bai. Ze berez galderrek, denoi zerbait egin dugu. Bai, denoi zerbait egin dugu eta guk ere berari zerbait egin diogu. Zen iskutuan gabiltza. Bai. Ke horror ansiedate, krisidate, Bai. Ze txarra, bexua lili. Buah. Ez daki nola sozializatu, ez da? Claro, ez daki... Rozain arte onda malenekin bakarrik, askotan baita ere aitonarekin. Bai, lagunik ez zeukan, iritsi zanean leharora. Era bat ezberdina zan, Lili beti izan da oso bizkorra, interesatzen zaizkien gauza asko, adineko ume hitzizkinak interesatzen da, orain, klaro, isolatuta dago. Bai. Malen sartu zitzaion bere apoioa, baino malen gabe... Ez daki jendearekin nola gerturatu, edo... Zaila da baita ere, Oso. Eta eta gehiagoa da gertatzen hau, bakardade horrek eramaten gaitu hori ansietate puntora gaixotasun mentalak, oso gaztea da, baina gero da gehiago daude, tamalez. Eske beste bat berriro, gaixoa. Baina eskuantzokan alkola. A ber, bai, alkola edan. Justo ineteken gauzarik okerrena. Okerrena, areagotu ingo zaio. Karo, alkolakin ies egiten du, hortatik. Baina gero ez da gehiago ies egin. Alkolakin nolabait babesten du bere arazoa, ez? Bai, baina trampa bada. Zen alkolak egiten du, tirita bat jarri eta gero bola hundigoa da. Eta hau ere jende askok egiten du bizitzan, ez? Bai. Gaizki nago, jorran aterako naiz, mozkortuko naiz, eta gero ja aztuko naiz. Baina gero hurrengo egunean okerrago da. Okerrago da, daukazu resaka, alkolarena eta gero daukazun arazoa handiagoa da. Bai beldurrei eta bai arazoei aurre egin bertzaile nolabait. Hau ez da aurre egitea, ez ies egin eta aurre egin ez da gauza bea. Eta bera, iesean dabil.
Zer moduz? Olatz eta... Olatz eta Gorka. Mikelekin geratu naiz berriro. Mikele. Mikele. Ezagutzen da bilen... Bai, neska. Neska, ez da? Bai, bueno, horrek futbolean Mikele azaldu da. Azaldu izan da taldean, nesken taldean. Enroiatu egin gara. Oh. Wow. Ze ondo. Ze ondo. Bueno, pozten da. Bai hori esaten du. Pozten da. Etxe pasatzen pia, güey. Baina bere aurpegiak ez dakit hori. Eske maite du. Ez ditugu bi pertsona maite. Alda hori, posible da. Eske nik uste Olatzek maite dula. Pertsona bezala, lagun bezala. Nik uste pertsona horrela dela. bezala. Nik uste ere bai. Ze bikote bezala, nik uste Ja, nik uste ikusten dela ez. Ez, nik uste nahiakin da hola enamoratuta, baino... Baina aldi beren, nik uste dut, Asko maite du, eske Gorka maitegarria da. enroiatu da Mikelerekin, baina argazkiak ikusten jarritzen du. Ja, eske Gorka ez du aztu. Ez, nik uste Ez dut. du aztu. Zer gertatzen da? Bazarraz. Eixua, zer Nabaritzen beti ez zaio, ere, hombre zerbait pasatzen dauka. dala. Ez da pasatuko. Ia zortegi daukan. Zergatik etorri zara bila? Zai gustatu. Benetan zaude muturtuta horregatik? Ez dut ezer ulertzen. Benetan kepakin du horregatik. Ez, Bai. Osea, ez da kontrolatzeko. Ez. Beako sentitzen du. Hau alaitzen kontua ez da. Hombre, Hombre, ja. dudi gabe. Baina, gaina alaitzek ere... Zer esan dizu? Jo, azte marroia sartu dion. Zen, indezala nahi duena, eske... Alaitze zaio Aitzai burua jaten. jaten beti bezala. Bai. Osea, beti bezala. Eta sartu dagoen hemen... Eta, karo, alaitzu hain bakarri dagon, jonen historia pasatu zaio, eta ez dago nor, esala, Nik behar uste dut, zaitut. Kepak ez dula Ez, nik uste dut ez. izorratzagatik, Ez iten ez dut kontrolatzagatik. uste, Nik ez uste ez dela kontrolatzaia ez diola horrek Ez, pegatzen. ez. Nik uste taberna juntzala, baina ohituta daulako, jake kotxea daukan, Claro. ba, bere bikotek idan bila joatea, ba, etxera Claro. oinez ez juteko. Hori da, gaua ez, o lo que sea, bai, nik uste dut, Eske zer gertatu daiteke Bai. kalian gauean, eske... Asmo honez zindula. Bai. Baina besteari honek jande burua, hau bakarri dagolako eta erabiltzen ari da. Bai, eta momentuan Ustez. Kepa konturatu da. Bai. Hau, seguru alaitzen Hombre. gauza dela. Bai, eske alaitz olakoa da. Bai. Kepak badaki. Hasieran jonena nuen. Zergatik? Bueno, badakit egongelatik irten zela. Claro. bidean. Baina Eske- ez komentatzen aukerak, ez? Hori da, eta uste dula jon Bai, dala, baina hasieran. gomuna zen, Beraz, etzen bere izan. Etzen Osea, bere que izan ez bere izan komune juntalako. Komunera? Bera, Bai? Nork esan dizu komunera joan zela? claro, Arenek. arenek, Barenek gezurra esan dizu. duain alaitze. Jon etzen komunera joan. Eske azkenen Ez, alde batetik edo claro, bestetik bestetik, hankamutzen. gezurrak, Eta frogatu dezaket. alaitzek esaten du frogatu dezakela, que fuerte. Osea, hola bukatzen da? Eta nola frogatuko du? Nola frogatuko du? Ba, alaitzek hori? behakin egon gozalako. Eta alaitzek gezurra esaten badu, baina ezin du gezurra esan, zen esaten du frogatu dezakela. Nik Ez? uste dut alaitzek ez duela gezurrik esango, Ja. Hombre, bere interesetan bada bai. Bere interesetan bada bai. Bada bai. Berak nahi du jori izatea. Bai. Igual gezurra esaten dio. Aimarri. Ba, ez Baina dakit, frogatu dezaket. Osea, pertsonaia guztiek daukate doble aurpegi hori, gezurretan gabiltza danak, ez zeratik izangoa. Ez galdu. Ez galdu, ez galdu. Segi ikusten. Eta eskerrik Eskerrik asko asko. baita ere, barnetik laugarren saioa ere ikusteagatik. Horregoteagatik gurekin partekatzen. Eta atera, jarraitu ikusten irabazi arte. Eta ez galdu, aurtengo demoraldia da La Pera Marinera. Agur, agur. Agur.